Analogikotik digitalera eta argi naizen arpidedun izan da ere sarrerak merkeago eskuratzeko aukera baldin badu ere bat baina gehiagok belaunaldi berriei dagokien ekitaldi, jaialdia eta topagune izango dela aurtengokoa, Elorriokoa. Marraztuko ditugu galdera Erantzuna berkintzak berak nor da bizaintzen Nor lanean, nor da bilantzan Sukaldean plazan Eta etorkizunera bidaia ez, baina zein garrantzitsua den pentsio duina izatea esperoan. Bakaso batzuk bertan direlako, baina argi, pentsioen auzi hau guztion auzia dela. Ipar Euskal Herrian, zein ezkerreko, zein eskubitar argitzeko zail, senatuak entzungor egin delako kaleko aldarrikapen eskakizun eta pentsio sistemaren babesaren aldeko eskakizunei. Eta Hego Euskal Herrian oraindik ere atzetik 1.080 euroko pentsio bat zer moduzko iruditzen zaizue. Oinarrizkoa, duina, lehenengo urratsa sikiera, hori lortze aldera aldarrikapen horrekin baraua eta itxialdia Hego Euskal Herriko pentsiodunek abiatu duten aipatu dizugu lehen, argi, hau ez da eta adinekon kontua soilik. 1.080 euroko gutxieneko pentsioa exigitzeko Hego Euskal Herriko pentsiodunek beste urrats bat emango dute. Astelehenean hasita egingo dugun itxialdi horretan, gure ardatza izango da 1.080 euro aldarrikatuko dugu, gutxienezko pentsioa 1.080 euro, baina ja behar dugu. Itzialdia eta baraua egingo dute Bilbon martxoaren 13tik 18ra 150 bat pentsiodunek. Astelehenero Bilboko udaletxearen atarian egiten duten protestaen ondoren manifestazio egingo dute mugimenduak Bilbon duen egoitzaraino. Bertan egingo baitute itzialdia. Eusko Jaurlaritzari eta Nafarroako gobernuari eskatuko diete gutxieneko pentsioak 1.080 euroraino osatzeko eta Espainiako gobernuari 1.080 euroko gutxieneko pentsio esartzeko. Oso simple, arrazoi desberdinak, ez da azalduko ditu. Bat, dirua badago. Bai Madriden, da bai Eusko Jaurlaritzan, da bai Nafarroko gobierna. 2. Hego Euskal Herrian 200.000 persona jubilatuak emakume eta gizon ditugu 800 eurotik bera kobratzeuela. Hirugarrengo arrazoia, borondatea behar da. Borondate politiko behar da hori bideratzeko. Ez dugu ulertzen inundik inora, 5 urte pasa ondoren oraindik Eusko Jaurlaritza ordezkatzen dute alderdi politikoek ez hartzea iniziatiba, ez gehiago pentsatzea bere komunidadean zer realitate gordina dagoen, eta ez era berean neurri konkretuak jartzea. Itzialdia eta barauaz gain, egunero mobilizazioak eta hitzaldiak egingo dituzte. Martxoaren 18an gainera manifestazio egingo dute 12etan Bilboko Eliptika plazatik abiatuta. Hego Euskal Herriko pentsiodunak batuko dira eta eragile sozial eta sindikalen babesa ere eskatu dute. Bestalde jakitera eman dute iparraldeko ordezkaritzare Bilbon izango dela.
Pentsioak arriskuan batetik eta turismotik eratorretako sektore finantzieretan mozkinak bestetik. Donostian aurrerantzean ez omen da lizentzia edo baimen gehiagorik emango erraztasunik behintzatez. Gertatzen dena da orain arte emandako erraztasun guztiekin zenbat etxe turistiko, zenbat hotel, zenbat hiritarrek alde egin ote duten Donostiatik, hiriburutik. Gaur egun 162 hotel eta 1280 pisu turistiko daude Donostian, 2022 amaierako datuen arabera. Azken 5 urteetan laurden bat egin du gora hotel kopuruak, eta gehiago etortzekoak dira. Zenbaketa horretan ez baitira sartzen orain eraikitzen ari diren eta baimena duten beste 7 hotel. Donostiako saturazioa medio eta erdiguneko herritarren kexari erantzunez, udalak erabaki du Donostian hotel eta apartamentu turistikoen lizentzien suspentsioa. Urtebetez bertan behera utziko dute lizentziak emateko prozedura. Eskaintza turistikoari muga jarriko dio Donostiako udalak. Bisitari gehien ibiltzen diren auzoetan bizi diren herritarrek aspalditik eskatzen zuten neurria da. Herritarrek gustora hartu dute. Baina debeku horretan sakonduz gero baimena ez daukatuko Donostiako auzo guztietan. Udalak iragarritakoaren arabera, Antigua Ondarreta, Tegorrita Udia, Erdialdea, Gros, Ibaeta auzoetan suspensio totala ematea, hau da lizentzia berririk ez ematea. Baina aipatu ez dituzten auzoetan Intxaurrondon edota Egian esaterako aukera egon liteke, baina baldintza batekin, zerbitzuetako lursaietan bakarrik eraiki ahalko dira. Hau da, bizileku diren lursaietan ez da ez hotel ez da ostaturik eraikiko, eta pisu turistikoei dagokienez lizentziaren debekua lizentzia ez emateko erabakia orokorra da hiri osoan, urtebetez ez da berririk eraikiko. Oraingoz urtebete iraungo du neurriak, baina alkateak esan du ez duela baztertzen beste urtebete luzatzen neurri hori, eta epe hori baliatuko dute hiri antolaketa araudi aldatzeko. Lan horietan gaude, abiatu gera lan horietan, eta aldaketa horren hasierako onarpenarekin beste urtebetez ere luzatu dezakegu suspensio hori. Baliteke antolaketa berrian jasotzea eskaintza gainezka dauden auzoen sailkapen berri bat. Halaber, udalak hartu berri duen neurri honek ez du eraginik izango kanpin, nekazaritza, turismo eta landetxetan. Hain zuzen ere lurzoru ez urbanizagarrian jar daitezken horietan. Gastronomia, turismoa, gauzak beste erabateko estiloan egin daitezkeela, hori frogatutzat eman dute bat baina gehiagok, baina izue, emakumeak ez ote gara oraindik ere atzean baita sukaldaritza, goin mailako sukaldaritzaren sektorean ere bigarren lerro horretatik bidea zabaltzen ari den horietako bat, Uxue Landa sukaldaria. Goazen Kortezubira, Ardibeltza jatetxera, Jenny López lankideren eskutik. Eta gaurkoan asmatu nora etorri garen, Kortezubira. Gaurkoan sukaldari bat elkarrizketatuko dugu, baina ez edozein sukaldari emakume bat. Gaur bezalako egun euritzu batean jaio zen gure gaurko protagonista. Bera 1985ean jaio zen. Nori izangote da? Goazen ba Ardibeltzara. Bai, emakume gaztea gero, eta 2019an Mallorcan irabazi zuen gozogintza lehiaketa. Eta orain dela gutxi, Galder Madariagarekin batera ere irabazi zuen Talento Gastro, Elkorreoren Talento Gastro. Ardibeltza jatetzeko jabeetariko bat da. Nori izangoete da? Uxue Landa. Oso berandu erabaki neban sukaldaritza ikestie, de hecho, azken dengo momentura arte, ez neban erabaki sukaldaritza ditxie, beste idea batzuk ekin ebazen buruen bebai, baina nik uste do, eragin handi zeukita bela nigan, txien ikusi hotela asko, bai amumak, bai amak, bai aitzek bebai, ez? Beti irakatsi daztie, ze garrantzitsu edan batez be, zer jaten dugun jakitxie, eta sukaldaritzak zer transmiti duten daben bebai, asko irakatsi daztie, ordu nik uste dut hortik bebai, asko eragin handi eukin aldabela. Nik dekotez 2 osagai,
kasi esangoneko platerdanetan deikotzesenak. Dala batetik soja eta bestetik arrautza gorringue. Ezako horre bize dire, eta ganera nastau eskero ja, marabila. Plateren baten baegoan kombinazio hori eta gozo da, gozo da. Hemen dana dauna, baina nik uste dut batez gure menuen beti dau plater bat dela temporadako berdurakaz. Eta jentieri hori asko gustaten jako, konturatuten da berdurak jateko modu gozuek bebai badazela, ez? Orduan nik uste dut jentieri gehien bat hori gustaten jakola. Ardibeltza proiektua sortu zen momentu baten apurre erraro izen zana. Galder ezagutu neban boroa jatetxien, berton ginen lanien bastante urtetxu eta berton ibili ginen, orduan harremana egin gendun bebai. Eta ja harremana egin gendun eta ikusten gendun lanean bebai ondo konpondu zingila, hortxe ezagutu ginen. Eta ardibeltza sortu zen justo konfinamentue amaitxu eta denpora gitxira. Egiz esan izen zen bastante ala lokura, ze ondinoko egon ziren neurri pilo bat, ez genek izen zepaseko zen, ez ezebez, eta bai egize da, justo sortu zanean, egon ginen biok lanean nahiko inestable. Hori, dana neurrizek, orduen niri deitxuten doztien, ez dakit, igual hilebete bat lanerako, gero bestela ez, gero etxien, ez dakit zer, talako baten galder deitxu dozten, proposatu dozten ardibeltza itxie, eta horre, animo ginen, da mentxe gauz. Galderregaz, kasi dana dire barriek, hasi ez dakit, anekdota asko egongo dire, fijo. Baina bezeroakaz, bai egon zan behin, galderre konta gozten hau, ze karo, bera zerbitzutan egoten den ez da eskatzen, bera konta gozten. Egon zan mai bat, eta mutil bat, guk hemen eukin genuen plater bat, sala jozak, txarrizenak, ramenagaz. Eta egon zan gizon bat, negarrez hasi zenantza, mutil bat. Eta galderre pregunta gotzen, ze pasetan jatzu ez da gizer. Eta esan zonez, ezken iraitxe marinela zan, eta juten zan Japonera, eta ekarten bazan produktuek eta holan, eta hau jandoten nien burura etorri jazte momentu hori, eta ez da gizer duen, emozionau izan. Orduan nik uste dut hori dela anekdota polit bat. Handitxu, ez dakit, jatetxie tamaino bereko itxigonekonik, ontxe momentu 15 pertsonantzako bakarrik emoten dugu jaten, eta horrek emoten dozku guri bebai askatasun handize bezero bakoitzan ganien egoteko. Orduan nik uste dut bezero kopuru iguala izango dela, baina bai egize da instalakzioak bai handitu biko zirela hobeto monalizeteko eta erreza monizeteko dena. Nolako konpenetrazioa ustezu deko zuela zuk eta galderrek? Ona, nik uste dut ona. Batetik 10-era? Ez dakit. 9 bat, 10-rekoa ez dalako existi duten. Osa, no. Noizko Michelin izartzo bat? Michelinek handik amen. Ondino horretarako esperantzerik badeko zuen, noiz edo? Nik uste dut horretarako ez gabizela lanean. Nik uste dut helburu nagusi edala gu posik egotea eitzen dugunegaz, guk azkenen guretzako eitzen dugu biharra, bai egize da besorantzako eitzen dugula, baina gutzako eitzen dugu. Eta gure helburu nagusi da, jentie etortie, jentiek aitxuti ez ere eitzen dugun, jentiek disfrutatie eta jentiek bueltatie, ez? Eta hori lortzen gabiz, eta hasiko guretzako hori garaipen bada. Michelin izar bat, ez dakit. Hemen igual, seguramente ez, baina bueno, etorten bada etorri daizela, ez? Ez dutzu esetzik esango, baina bueno, ez da nagusi ze. Claro, Michelin izarrek baino gauza onauak beba dauz, ez? Hori da, bai. Zergatik uste duzu sukaldari ezagunenak mutilak direla eta etxetan sukaldatzaren fama emakumeak dekiela? Nik uste dut hori dela gizartean arazo bat dauelako. Eta arazoa da kriston matxismo dauela. Hori nik uste dut gertatzen da sukaldaritzan eta beste dozein sektoretan kurotezan. Nik adibidez sukaldari neska pilo bat ezagutzen dutez, pilo bat, baina kargu altuetan oso gitxi, oso gitxi. Eta ganera sorte dokin dut, kargu handietan dauzen emakumeek akaz indotela lan bebai, eta horre bebai sufridu izen da behau. Tristie da, hori beti izen dalako andrana, ez? Amumak itxeban txie, ez dakiz ganera hori bebai matxismo esan. Gizona lanera eta handrie jagoten jentie eta sukaldatzen eta ez dakiz er. Baina ja modan imi izanien sukaldaritza eta boterea emoten banien eta diru emoten banien, paseu zan gizonezkoen alorrera, tristie da, baina holan da. Eta zuk segaitzik uste duzu hain emakume gitzi dauzela sukaldetako zuzendaritzapean? Matxismoa gaitzik, esan dozkuzu, baina uste zu beste zeo zer begon leikela? Jo, ez dakit, nik eixenetan biharra indot gizonen artean.
beti egin izan dut, eta naiz eta ez ukin erasolan fuerterik edo beti izen zara politxe, umie ez, edo ez dakit, zeramik asko izango bazien moduen. Osea, ez dut zu egiten eze behitzen, ez? Basurata jaibez, eta hori bai, nik uste dugu izena matxismoa dela, eta hori, eta holan gauzela danok ezitute. Ez dakit beste arazorik egon alko, nik uste dut dana doala alor beretik. Karo, orduen noiz izan dozu diskriminaziorik sektore hontan emakume izetiarra? Holan fuerterik ez, hori beti hartu izena itxuelako ondo, baina bai, holan txikikeri zeu beti dauz, nik uste. Zure karrera profesional hontan eraginik izan deu zu emakume izetie, adibidez ikasketa alorrien edo kontratazio bat teitzeko orduen edo donadalakoa? Nik uste dut alor horretan suerte eukin dutela, ez dutela eukin ino solako kontrarik edo nik behintzat ez dut igarri. Egize da bai, ostalaritza beti izan dela oso sakrifikaue, danontzako, orduen ez dakit, nik uste dut danon baldintzak izan dira antzekoak, baina ez dakit nireak izan diren txikiagoak edo handiagoak emakume izetiarren edo. Zu kompetizioetan egon zara, partaidetzan emakume eta gizonezkoen kopurue berdintzu izeten noi da? Ez, ni egon nintzenean kompetizioan, ez, keba, gehizonezkoek gizonezkoak ziren. Ganera hor, gu junginenien bat asan nire kasuen pasteleroa, Victor, eta nintzen bigarren pasteleroa edo laguntzaia, ez? Orduen, dauz como bi kargu, ez? Hor protagonista esan Victor eta nintzen bere laguntzailea edo beragazi joana. Eta kasu gehienetan horretan gizonezkoa esan nagusi edo, eta gero laguntzaileak bai egoten ziren neska batzuk, baina gitxi bai. Esan dozu emakume asko ezagutzen dozu zela zuk aldarizek direnak. Zuk uste dozu sortie bidala zuzendaritzapen kargu batera heltzeko, edo emakumeek lan gogorra hain bidabela horrelako kargu batera heltzeko? Nik uste dut izen bat zarela oso buru gogorra, ezin dozula amore moninoz bez, ze bestela ez dozu zer lortuko. Eta seguramente nik uste dut igual emakumeek badeko guz oztopo handizauak edo gehiago. Ez bakarrik kanpotik zelan ikusten dan, emakume bat edo gizonezko bat, hori holan dalako. Bestela nik uste lanagaz, formazioagaz eta batez hori buru gorkeriagaz eta gogoakaz heldu alzarela. Baskarizea, farize, nokitzen dago zuretzien? Ni bakarri bizinaz, hasik ineken bikoten. Eta bakarrik ezin genuen bizitzen? Ez, nik ez. Nokitzen ban? Txien amak edo... Eta gabonetako baskarizek edo familia baskarizek nokitzen bazen? Nik uste dut hor, amuma egoanean amumak, eta gero rola nire osaba batek hartuan oso sukaldari hona dela bai. Hemen danok etxen dugu zozer, ez? Zu baino nago? Ez dakit hori, ez dakit, makina bada. Ni sukaldari izenaz eta bera ez, baina profesionalki makina bada bera ez izeteko profesionala. Emakume sukaldari referente bat? Zurine Garzia. Jatetxe bat? Ez dakit. Ardi beltza. Horrek ez da kontaten, ez da? Ez dakit, ermintxo igual. Baskariak ardoa edo urarekin? Urarekin. Emakume sukaldarientzat zabaltzeko mezu bat? Ausartu deizela. Ausartu ametsak segi duten, ze posible da, kapasa gara, eta naiz eta gogorra izen eta oztopo asko egon, kapasa gara, eta lortu alda. Gauz batzuk, itxi batzuk, eta gauzenak basaiatuten gara bebai bidea apaltzen dan hori, ez? Baina, egin bidea, ze bestela ez da ezer aldatuko. Egurrekoño. Eskerrik asko. Aizu beri. Uxue Landa eta Lander Madariagak osatzen duten ekipoa da Ardi Beltzarena, izan ere, ez da urrunekoa goi mailako sukaldaritza derrigorrez goi mailako kontu korronteak dauzkan jendearentzako prest izatea, eta hau ez da kasua, gonbitea beraz, euskal sukaldariek egindako apostu honi aukera bat emateko noski baietz, eta guk ere aukera eman diogu geure jokoan parte hartzeko, eta emaitza oso ona izan dela aurreratu dizazuek egu. Eta orain, ardi beltza jatetzean gaudela, aprobetxatuz, ardi beltza jatetzeko 2 jabeekin izango gara joko txikitzu bat egiten. Ze joko? Euren arteko konpenetrazioa aztertzen duen joko txikitzu bat. Ikusi?
Lehengo hitze. Ardau bat, 2 eta 3. Txakoline. Bueno, ez da ezer pasaten. Venga, bigarren hitz bat. Pintxo bat. 2 eta 3. Patata tortilla. Hirugarrena, osagai bat. 2 eta 3. Sarrautza. Laugarrena, sukaldari bat. 2 eta 3. Hilario Arbelaiz. Hori da trampa. Arrain bat. 2 eta 3. Rodabaioa. Ez duzue, konpenetrazio askorik, Ondo konpenetretzen. Aragi bat. 2 eta 3. Txuleta. Bai. Garagardo mota bat. 2 eta 3. Tostada. Plater bat. 2 eta 3. Arratza patatan. Ez dakit, ez da erreza. Venga, hau errezagoa da. Postre bat. 2 eta 3. Txokolatea. Vale, abesti bat tabernan jartzeko. Argite garbi. 2 eta 3. Pakitala del barrio. Vale, eta azkenengoa, hau mesedez, benetan galdera potoloena da, eta zuek jakin dizuen hau asmatzen badozuen, ja, 100% konpenetrazioa izango dozuela. Venga. Ardi bat. Ardi bat. Ardi kolore bat. Vale. 2 eta 3. Baltza. Osot no. Interesgarria izan da gaurko atal gastronomikoa eta baita kultur atalari zegokiona, baina gehiago izango duzu Hamaika Telebistan, gaur, esate baterako, Joko Zelaia atalean, finala, handia gainera. Hori da zuzenekoan gaur gauean hemen geurean izango duzuena, baina izue badakizue aplikazioa badugula, nahieran ikusteko aukera telebistan bertan. Eta hori bera, aitzakia bezala baliatuta, klik batean saioan baduzue beste proposamen interesgarri bat Uholdeak proiektua deritzona, ikusi, ea zer deritzo zuen. Uholdeak proiektua, izenak esaten duen bezala, uholdeen inguruan hitz egiten du. Pasaen urtean, justo ni Atarrabian egon bizitzen, eta oso gertutik bizi izan nituen Atarrabiako uholdeak. Orduan, momentu horretan hasi nintzen pentsatzen ideia polita izango litzatekela uholdeen gaian zentratzea, nire proiektu artistiko hasteko. Nire honpatzen da benetan, momentu hori non arazo bat daukazun eta konpondu behar duzun. Landa eremuan izatea niretzako normala izan da, ze hemengoa gara, tailerra hemen dago, herri txiki batean, orduan ez diogu atentzio asko jarri, joan den urterate deskubritu genuela landa eremuetan ari direla gauza asko mugitzen.
Olatz, Larunbe dantzari nafarraren egitasmoa da hori, eta badakizu esan dizugu nahi eran badukazula eskuragarri, klik batean atalean, 11 telebistan bagoaz, gaur zuzeneko interesgarri batekin donostiarrak dira, eta Merina Gris ezagutzen ez duzu nontzako, hauxe gaurko geure gonbidapena, geure saiatzen garelako, saiatzen naiz, zuzenekoa, Merina Gris, gu bagoaz bakizue hemen izango gaituzuela, egunero, zuekin, baita YouTubeen, aplikazioan, sare sozialetan, badakizue, jarraitu eta hemen izango gara, kolpez, kolpe, gabon pasa. Esan zenidan, ez dela posible horrela bizitzea. Esan zenidan, ez dela komeni gehiegi pentsatzea. Eta begira, egunati ezin doaz. Niri begira, esan zenidan, asan ezinan nintzela. Ez naute ikusiko zurekin dantzan, eskua lepoan dudan bitartean, hortzak estututa beginekatuak, ez dut ikasiko. Ez naute ikusiko zurekin dantzan, eskua lepoan dudan bitartean, sekula ez aspertzea aspertuta, ez dut ikasiko. Saiatzen naiz, ez dirudien arren, saiatzen naiz, ez dirudien arren. Arazoan neukan, baina ez dut aukeratzen, zer sentituko dudan. Esan zenidan, dela posible horrela bizitzea. Esan zenidan, beldurra zelan ere beldurra hundiena. Eta begira, egunati eziduaz. Niri begira, esan zenidan, horrela maite nauzula. Ez naute ikusiko zurekin dantzan, eskua lepoan dudan bitartean, hortzak estututa beginekatuak, ez dut ikasiko. Ez naute ikusiko zurekin dantzan, eskua lepoan dudan bitartean, sekula ez aspertzea aspertuta, ez dut ikasiko. Saiatzen naiz.